EH kolektibo eta Enekeko Lurra agroekologiaren aldeko bidean elkarlanean gabiltza. Enekeko Lurra Kontseilua Euskal Autonomia Erkidegoko elikagai ekologikoak kontrolatzen eta ziurtatzen ditun erakundea da. Eta EH kolektiboa Euskal Herri mailan agroekologiaren bidea landu eta sustatzen duen herritar eta baserritarren kolektiboa da. Elkarlan honen lehenengo pausoa ekoizpen ekologikoa eta agroekologiaren bidea zer diren azaltzea izan da. Nekazaritza ekologikoa Europako araudi batek definitzen du. Eredua zehaztu eta sustatzen du. Produktu kimikorik gabe eta animalien ongizatea bermatuz. Lurre, bioaniztasune eta ekosistemen oreka zaintzen da. Etorkizunerako lurraren emakortasuna bermatzen da. Elikagai bat ekologikoa den jakiteko, zigilu berdea bilatu. Agroekologiak nekazaritza ekologikotik abiatuta beste esparru batzuk lantzen ditu. Gertukoa izatea, giza neurriko etxaldea eta ekonomia sozial eta eraldatzailea sustatzea. Irizpide hauek EH kolektiboko kideek definitzen ditugu. Horretarako berme sistema parte hartzailea erabiltzen dugu. Elkarrenganako konfiantzan oinarrituta, baserritarrak eta herritarrak etxalde bizitak egiten ditugu. Nekazaritza ekologikoa eta agroekologiari buruz gehiago jakin nahi baldin baduzue, hurbildu zaitezte hurrengo saioetara.